Munduko zestalarik hobena ez bada, hortxe ibiliko da. Iñaki Osa da eta nerikin etorriko da kozinatzera. Besteak beste, Milanen, Orlandon eta Miamin jokatu du Iñakik. Etxera bueltatu eta ia txapelketa nagusi guztiak irabazi ditu. Hurrengo erronka datorren hilean jokatuko den munduko kopa irabaztea. Gaur Hasselback Albertiniak prestatuko ditugu Iñakik eta biok. Plater prestatuen munduko kopa jokatuko balitz, behar bada Bilboko umamikoek irabaziko lukete. Etxera eramateko plater ekologikoak prestatzen dituzte. Gaurko beraien eskaintza, musaka veganoa shitakearekin. Ondoren, aspaldiko ezagun bat bisitatuko dugu, Zarauzko Ametxola etxalde ekologikoko Julen Zulaika. Baratzean hasten dituzten alberginia mota desberdinei buruz hitz egingo digu. Adi lagunak, saio bikaina datorreta, ihu! Kaixo lagunak, eguerdion. Hau Pañaki ongi etorri, zer moduz? Oso ondo. Ongi? Primera. Zestan bazigu nahusia izela, baina zukaldean zemuz moldatzeaiz. Bueno, nahiko larri, baina gozi ez du pasatzen bintzat. Hoi seguru, dakaken plantakin horrek ire gorputzako segutxi pasaik, Dudik gabe. Bueno, elkarrekin ingo dugu, Hasselback Alberginia, ikusiko zukero hemen tomate krematxo bat, pesto pixkat, eta pastramila gainean dotore jartzeko. Adi launak, errezeta bikaina, eta saio paregabia torreta. Bueno, lagunak, eta Iñaki, garatu ingo da pixkat errezeta, bale? Asuntoa dek, Alberginia Hasselback eraradek hori mosketa bat emango zio, bukaraino iritsi gabe, eta ingo deuna da tarten gazta sartu, eta azpin tomate jarriko jo, eta hori labian bukatuko dugu iten. Vale? Eta hemen ingo deuna da, tomate normala bat ingo dugu, bai tipulina, asanaioa batzuia ondo gorritu, ingo deuna da tomate raiatu eta barroa bota, eta apioa ere bai. Beste alde batetik hemen ingo duguna esan dizuten bezala moztu, 2 makiltxo jarriko izkio beraino ez mozteko, gazta jarriko jau tartian, eta gero botako jau gainetikan. Behin ingo dugu aurrena, eta gero ja azkenengo ikutu emateko gurina, oregano, eta ogixetua botako jau gainetikan, eta azkenengo ikutu emango dugu labian. Eta hoi dana laguntzeko, hemen pesto bat ingo dugu, dana ondo birrindu, masatxo batin, albaka, parmesanua eta pinasiakin, eta gero pastrami pixka gainean jarriko jau, txukun jartzeko platera. Primeran? Bueno, a ber, zerrekin jartziaten, nik hasiko nauk historia hauek erregosten, eta hiri jarriko dit betu tomati erraiatzen. Hemen jarriko izu boltxo bat, eta ingo zuna da. Tomatek pixka bait txortenak endu, hemen gauzak endu, eta gero 8 zatitanin, eta berta bota, bale? Bueno, eta aldi berian, hitzeiten jun behar gaitu, gadoz? Bueno, a ver. Bueno, Laizter munduko kopa, eta prestalao, nola sentitzea izkantxan? Montxe, topera. Banin joa 6 bat hilabete preparatzen, udako txapelketa jokatzen, gero preparatzen munduko kopa jokatzeko, preparamendu espezifikoak iten, pixua galdu, velocidadi hartu, indarra mantendu, eta hartaka munduko kopan azte-bete 8 egundeko txapelketa izaten da partidu asko jarraian resistentzia onda duki berda 4 partidu jokatzeko eta maila berdina ematen jarraitzeko partidu guztietan. Osea, ia, prestatu bertatez partidu garrantzitsu bateko, baizik eta partidu guztietan indartxu bateko. Hori da. Zenbat partidutan, nola salikatzen munduko txapelketa, nola egiten dezue, nola izaten dira partidak? Bueno, munduko txapelketa izatea normalian 2 grupo 4 edo 3 taldekin, ez? Adibidez izango ja, Frantziko 2 talde, Espainiko 2, Mexikoak, Kuba, Estatu Batuak eta Filipina. Parejetan dana. Parejetan dana. Orduan da gaude multzo bakoitzean 4 talde, eta 2 pasatzen dira semifinaletan. Orduan irabazi berdituzu partidu guztiak,
edo bigarren geratu. Hartaka, kruzatzea beste grupo guakin semifinaletan, eta gero ja... semifinala eta finala. Finala izango zan, da hori dana, 7-8 egun bitartian izatena. Arra txampa botatzen dezuena horrez, da? Bai, nahiko esfortzu potente izaten da, ez dakazu den asko rekuperatzeko, eta orduan inberdezuna da, partidu guztiak hila dela bizi izaten dira, eta saiatu... Eta egurra eman, eta tope egon, eta burua bereleku neuki, gauz asko kuadratu behar di, ez da? Zenekin zuaz kide bezala, zein da izango zure bikotia? Bueno, guaindik ez dute aukeratu zeintzu guazen, baina aste honetan edo esango digute zeintzu dian jongo dian txapelketa jokatzea, eta baita ere zeintzu izango dian bikotiak. Orduan, zai gaude aukeratzen diguten, espero dugu baietz, eta gero, behin aukeratutan, pareja on bat okatzen da. Egurra matea. Hori ere bai, azkenian bikoteko lanak izan da, irekin tokatzekena suertia zeka, gadidez. Osea, hor segun zenekin tokatzeiken, desberdintasunara izan bihardik, ez da? Bai, segun zenekin tokatzen da, baina, bueno, azkenian bi atzelari dauzkanik aukeratzeko, eta biak oso nadia, orduan parejan kontuan ez dakat faioik, ez dakat guk eman berdeula gure maila, batekin edo bestekin tokatzen denakin, da emaitzarik honen artean. Eta bikote hona itia, ez da? Hori da. Bale, eta adibidez, bikote horiek, zer dek, onena bigarren onenakin, edo onena laugarrenakin eta bigarrena hirugarrenakin, edo nola itea dago? Hor, selekzionadoriak aukeratzen du, zeinekin jokatu berdun, ez? Saiatzen da beti pareja potentiena egiten, eta bigarrenare oso gogorra izaten, ez? Hartaka, bi parejak finalera heltzeko aukere izateko. Bale, baina hor igual saiatzen da pareja bat ja irabazle izatea bi honenak eta gero beste bilak urrengo honenak, edo... Bai, saiatzen da honenak ipintzen lehenengo multzuan, horiek irabazteko, eta gero bigarrenare potentiena jartzen saiatzen da. Bale, eta adibidez, gu basekiu, bueno, hemen, Euskadi maia, Zumaian kiston afizioa ziok, Markinaldian, Bizkaian ebai, Iparralden ebai, gero mundu maian, nuntzeudek zestalari honenak? Esango nuke igual Mexiko eta estatu batutan izango zala. Bai, Mexiko eta estatu batutan. Mexikon jende asko jokatzen du. Jokatza june izan nahi zenean fronton Mexikora, zaletasun handia do, jende asko jokatzen du. Eta bai badaudela pilotari honak, bai. Eta estatu batutan, bai, ez? Badaude, hemendik jundian guraso batzun semiak, bertan ikasi dutenak, eta maila ona daukatena. Eta guain, azkenengo urtetan, beste pelotari batzuk hasi dira jokatzen, eta maila ona dira ematen, bai. Vale, eta baina zuk esaten dezun bezala, askotan zer di, igual mexikarrak hemengo atzerritarrak dianak izan diana bere gurasoak euskaldunak eta olakuak, edo hande bai grina asko dago. Hanguak bai, danetik, bai dia hemengo familia duten batzuk, baina portzentaila handi bada bertakoak dianak. Vale. Eta, Iñaki, zenbat urte daramak ja zesta munduan sartuta? Bueno, ni hasi nintzen jokatzen 7 urten Euskanian. Hasieran hasi nintzen Zumaian jokatzen, bueno, aurrena hasi nintzen etxeko sukaldian pelota botatzen. Etxeko sukaldian, vale. Nere bi anaia jokatzen zuten eta... Anaizarrak? Bi anaizarrak. Vale. Eta aukera mantzien, bueno, probatzeko, bai etxean nire kontura eta gero zantzien, haber nahi nun frontoira jun pelota batzu botatzea. Eta poliki-poliki hasi nintzen Zumaian, eta bertan egon nintzen, 8 bat urte, 16 urten eskan arte, eskolakin pelota botatzen, da ikasten, txapelketa jokatzen, da gero ordundik guain arte, profesional maila pasan nintzen, lehenengo urtia Italian izan nintzen. Italian bai afizio asko dago? Leheno bai zeon, gaur egun ja galdu da hori dana. Galtzen nahi da, Hori da. Eta Italitik estatu batuta junitzen, eta bertan nitun 20 bat urte. 20 urte hona izan bizitzen da dana, Bai, hori da. Bueno, iten unan zan, normalian, 9 hilabete bertan, eta gero 3 hilabete etxea etortzen zan, bertako txapelketa jokatu, eta opor batzu pasatzen. Eta, adibidez, maia haundilena nuntziok, estatu batutan zio maia gehiena?
momentu baten, bai, bertan igual izango zen, bai, gehiena zeon. Guendala 20 urte eta bala, bai, guain hangua pixka berak egindik, ez da, asuntuak. Asko indu berak, han lehenengo urtetan, bai, baseola, maila oso handia, eta urte guztian jokatzen genuen, orduan... Lan aldetik handudik gabean hobeto, no? Bai, denboraldiak zian 6 hilabetetakoak, eta 6 hilabete bertzen duen ondo, jokatzen ondo, lesiei gabe, psikologikamente ere bai ondo bertzen duen, egunero jokatzen zanez, etzekasun... entrenatzeko, deskansatzeko. Entrenatzeko, buruare lasaitzeko, ez, egon bertzen duen egun bat bai, da urrenare bai, ez? Eta azkenian bertako temporaldian niretzat rekuerdoi politxenetakoak izan diala. Bai. Eta didez, hande bai, ikusi dugu, ikusi ez, entzun gehiago, zani goita urte askat, eta bai goendala 40 urte, eta goendala pixkatatzeago jundare, ze arrakastazion, ze potentzi zekanan zestak eta jendiak diru asko ditezun, horire aldatu da azkenengo urte hauetan, ez da? Bai, dudik, gabe, gainera, goendala zuk esan desuna, 40 urte, frontoietan 10.000 pertsona, otezian. Eta diru asko jolastezan, jendia kanpoan otezan goguakin sartzeko, denboraldia mutxago azian, enbede urte guztia jokatu, bazian 3-4 hilabeteko denboraldiak, eta jendia goguakin gatzezan ez, da urrengo denboraldia etortzezan, da berrize jutezan frontoira ikustea, famoso asko jutezan ebai zesta ikustea, eta... Bizka zan, hemengo ez kasinoa jutia, baina antzeko zerbait bai, no? Osea, pelota bai, baina gero nola zan, etxan partiduak igual, pelotan hemen dan bezala, 22 eta partidua jolazuta, listo, han tanteuak, sistema nola jolaztezen dute? Sistema diferenti, antzan partido motxak, adibidez, 8 bikote zeuden, batetik 8 zenbakiakin, eta jokatzezan partidua 7 puntura kiniela deitzen dana, eta lehenengo heltzezan 7 puntura, irabazlia zan, ez? Gero zen, bigarren geratzezana eta hirugarrena. Eta jendiek zegan aukera apostatzeko, bai lehenen geratzezanai, lehenengo bigarren apostatzeko aukera ezberdina zekaten da. Bertako jendiei asko gustatzen zitzaion apostu mota horiek. Eta apostuetan, tanturo jolaztezan apostua, ez da? Ez, tanturan baino jokatzezan kiniela guztia bukatu arte. Orduan, lehenengoak 7 puntu o bederatzira batzu ziala, eltzezanean, kiniela bukatu itezan. Da orduan jendeak sekan apostatuta segun zenbaki, irabazle bezala ateratzezan, edo bestela ez duen ezarri irabazte. Zurekin, ze asko apostatzen zuen zure alde, o nola zan historia? Hor ikusiko zure, jendean, ez dien negatik apostatu, ikusiko je hauek, irabazingo ja gaude. Bueno, edanetik, bai asko apostatzen zitate lanei, baina, zuk aukera zekasun ikusteko, pantaietan azaltezan, apostuak nola zijoazten, zeintzan favoritua, nortzan favoritua, da orduan bai ikusten nula, presio puntu hori. Batzuk goitik jolazteu, bestia peitik, ez da? Baina gero bai zeudela batzuk zure alde apostatzen zutena, eta nahi eta provokazio bezala, zure aurka bezala buia ite zuten, ez? Zu berotzeko, jokuan gehiago sartzeko, eta behaien taktika hori izan. Eta, bueno, tokatu zaku horre buia batzuk gaitzia, baina, bueno, politxa izaten. Gora elkartzik eta zenian horre honin biharek, ez da? Bueno, Iñaki, bagitza ez diken bentxerek etxarrak aurraka, hemen jarritugu barazki egiten, inbiardetena da gauzatxo bat, aurrena gauzatxo bat, zeatik leheno ez detena esan da, hemen nahi detena da albergini hau, izerditan jarri, betu, pixkat, ezetasunak kentzeko eta bere izerdia botatzen azteko, betu, hau iten debola jarri, beraino iristeakoan, ez iristeko beraino, ikuste? Bestela errisa izango guan, ostra, pasain hau, jazta, liada. Ordu, nola itezio hau, jartxiatola beraino, eta hau jarriko duguna da bain gatzetan, izerditan azteko, eta gero ez botatzeko labian egin beste gura, bale? Hau dek Hasselback itia, bale? Eta ingo jauna, betu, hemen daka gatza prestatuta, horrela sesartuko deu, beraino, gatza botako jau dana gainetikan, eta barrutikan, eta hola erresago hasikoa izerditan. Bueno, eta hau ja dana, listo dakaunez, martxan hartuta, goaz Bilbaino. Umamira goaz, eta bertan indigo alberginiakin, beste errezeta bat, guazen. Kaixo, Joseba, Gustavo eta Iker gara, Bilbon gaude, Somera kalean, eta hau Umami da, zatoz barrura. Umami proiektu hasi zen, orain dela 2 urte. Zabaltzearen ideia buruatu zitzaigun Leioako Salaritza Eskolan. Bertan ezagutu ginen Gustavo eta biok. Gure denda Bilboko Alde Zaharrean dago, Somera kalean, kale mitiko baten.
Guri bezeroei eskaintzen duguna da bertoko produktuak, bertan egindakoak, garaiz garaiko produktuak eta etxera eramateko aukerarekin. Janerez gain badaukagu tailerrak egiteko aukera. Janaren aprotxamendu tailerrak, batz tailerrak, dana egun bat sukaldatu eta astean zehar jan. Katak eta aurrelako gauzak egiten ditugu. Ekologiak ere badu bere lekua umamien. Gure ontziak birziklatzen dira eta gainera janaria gure ontzietan gehiago iraunten dugu. Gure historia apurtxo bat ezagutu duzue eta orain bagoa sukaldera sukaldatzen zeozan. Gaurko rezeta musaka vegetariano izango da. Honen osagaiak hauek dira. Berenjenak, azenairoak, apioa, patatak, zitake pertsikoak, baratzuria, txampiñoiak, gatza eta oliba. Azteko txampiñoak fermentatuko dituguz gatzarekin. 3 egunez eduki duguz eta horren ostean atera dugu zukua. Orain hasiko gara barazkiak mozten. Azenoarekin hasiko gara. Musakaren jatorria Greziatik dator. Baina bertan egiten dutena da arkumeren okelarekin. Eta guk egin dugu vegetarianoa. Orain zitakeak moztuko ditugu. Eta orain ipiniko ditugu barazkiak biguntzen. Barazkiak badauz, hemen ditugu barazkiak, sukaldatuta, eta orain hasiko gara berenjenarekin eta patatarekin. Patatekin egin duguna da zuritu, eta gero moztu fin-fin, eta panadera eraran laban sartu. Jarri ditugu hemen papel honekin, gero errezago jartzeko bere ontzian. Berenjenarekin moztu ostean, aldo oso egin edo laban edo plantxan. Markatu purbet eta listo. Eta azkenengo osagaia besamela da. Besamela hau eginda dago txampiñoin sukurerekin eta arto irinarekin. Eta orain gure mosaka vegetarianoa hasiko gara montatzen. Lehengo, besamela pur bat jarriko dugu behan, ez itxasteko. Berenjena jarriko dugu, orain jarriko dugu barazki geruza bat, patatak jarriko ditugu, berriro besamela pur bat, metik aurrera pausoak errepikatzen dira. Musaka hau pentsatu dugu txeleakoentzat eta vegetarianoentzat egitea. Eta horregaitik egin dugu arto inirarekin eta okela jarri beharrean barazkiak jartzen diogu. Eta orain 3 gazta mota. Lehenengo mozzarella, hau gehien, hementan, eta azkenengoa grana padano. Eta orain laberagoaz. Amagos minutu endala 80 gradotan. Musaka prest dago, osto apurbet eta jateko prest dago. Joseba, hemen duzu gure musaka vegetarianoa. Espero dugu gustatu izana. Hemen gongo gara zure zain. Umamitik, agur! Aupa Gustavo eta aupa Iker, ze txukuna, musaka hoi. Earra. Hemen egun guztiek gozia pasatzen gu, eta geholako gauzak ez jarri guri, Ez, gozik ez du pasatzen, baina apetitua beti dakau, Dudi gabe. Ire, bai. Bueno, jarraitu behar dugu hemen. Beitu, ja, barazki potxatu zaigu, ingo deuna da tomate bota, eta bertan utzi, lasai, ondo gorritzen. Ondo gorritzeanean, pasa horretik pasako deu, eta gero, alberginiakin sartuko dugu labea. Hemen emango jo guain pixkate eurra, hola, izerditan azteko dana, eta bota dugu jo gatza pixkate bai, izerdi gehiago ateatzeko. Betu, gatza pixka fina botako jot, izerdia errexo botako duta. Vale, horrela xe botako jo, vale? Eta hemen dakauna da, alberginia indeuna da, uretatik atea, gatzetatik atea, ur pixka pasa, lehortu, eta jakau prest, gioia, gazta garnian jarri, eta labea sartzeko. Baina bitartean hemen jungo gaitukiten pesto martxan jarriko dugu, bale? Bale. Orduan, ire kontu jarrikoit, bale, inberdeuna dagoen Iñaki hemen, pinazik botatzen jungo aiz, pixkanaka, dana batea geho saio izatek, pixka gehiago aldeu bota, igainea eta eskaken bezuakin. Eta hemen ingokena da, pixka zapaldu, Vale. eta gero eman. Bale? Eta masatxo bat inbiar dugu. Eta batzuik pusketa bate bai botako izut, bale? Bale, ba. Bale, helduko deu, txon batzu zurituko jat, eta ikun nabai txikitzen ja, eta nik hau zuritu orduko botako izut horrea. 3-4 pusketetan ningo deu, eta listo. Bueno, eta ameniketako garaiak, faltan botatzeituk, berriro jungo itzan, ja hemen finkatu eiz da, ja aingura botazu hemen da etzen moituko berriro area. Jazta, ja nahikoa, ez? Bertan bizi izan itzanean, oso posik egon itzan.
eta ez dut bat ere faltan botatzen ez, guain. Vale. Egia da, juten izela tartien bisitan bertara, eta disfrutatze berriro, baina bizitzeko berriro ez. Bizitzeko ez. Zer zonatan bizi izan izanan bizitzanian? Han bizi nintzen Miamin, Orlandon, eta gero pixka gorago Newporten. Vale. Dago Bostonetik nahiko urre. Eta leku horietatik nungo xatu ban gehiena, o nun izan itzan gustokoen? Desberdinak, garai desberdinak. Garai desberdinak, ez. Eta galditzaten, adibidez, Miamin egotia garai polit baten, baina gero Newporteko herri txiki baten hola kosterua, arrantza eta itxasuak inda, oso berezia esan beretzat, ez? Zumaiarra izan da gaina, no, kosta. Nahiko bertako esperientzia hori eukita, Zumaiko esperientziak eta asko etortzitaten burura. Bikain. Zumaiarra, gaina, Zumaian ize surfista iz, ez da? Seguro esautuko, Popeto nere kuñaua, ez da? Bai, dudik, gabe, txapelketa asko herriko jakinda bere kontrata, ezin irabazi, baina... Ezin irabazi, Popeto... Aurten guan sufritu berkoik. Bai, mangan bai pasa. Kontuz. Hau, entrenatuta torrek eta, Haupa Zumaia eta haupa Fuentes familia. Eta... Esan berniana, beste grabaketa xelebre bat inuan Pedro Sakin, ez da? Abiadura kontuakin da. Kontatu eguk histori hori. Bai, bueno, hori izan zen, oain dela urte bete gutxi gora bera, grabaketa bat ingenuna. Rekorra pelotako jaurtiketaik azkarena aldun bota. Eta, bueno, izan zen proiektu oso politxa, porque aziran izan zen zesta berezi bat diseinatu. Vale. Pelota azkarrago botatzeko. Osea, etzen un zesta normalakin, berezi batekin. Zesta berezi batekin ingenun, karbonoskoa. Vale. Eta en vez de frontoi batenin, motorreko pista baten ingenun, ez? Wow. Eta egia zen, oso esperientzi politxa, ez? Dani Pedrosa Sevilla motorrean bueltagan eretzako, irudiak eta konparatzeko velozidadia. Eta, azkenean bere grabaketa indagero, ni faltan itzan rekorra iteko, ez? Da, presio askokin, da egia esan lortu nunean, kriston lasaitasuna da. Osa, lortu nuan, idakak munduko errekorra zestako pelotaik azkarrena. Hori da. Zestako, eta beste modalidaden batian botatzea da pelota bat zestan bezain azkar. Ni dakitanik ez, golfian eusten den nahiko urre da biltzala, baina ez dakit zigur zenbat eta daño botatzeuen. Zingon dizuke esan ze velozidadetan botatzeuen. Vale, eta adibidez, zenbateko velozidadia harrapatu ziren nire pelotak? 313. 313? Kilometro orduko. Bueno, guain jakitea zeratikan jartzen dezuen kaskua, ez da? Bai, baspane jarri berrezio, bestela pelota jotzen bai. Eta hori, adibidez, datuak eta denatea zizkien zerotik egunea zenbaten hartzezian, salida eta geho noiz hartziken velozidade azkarra o jai zenbate ateatzea eskutikan. Azkarrena da, justu zestatik puntan ateatzen da momentua. Bai, Hor da azkarren juten dana, eta gero ja... galtzen juten da. Bai. Azirako salida izaten da hor potentiena. Vale. Orduan motuai, aziran pasa ingoio, no? Claro, hori dek. Aurrenengo izpazua, azkarra jonduan pelota. Bai, bala letxe, vale. Eta adibidez, beak zenbateko velozidadia hartu zian egun hortan, nola izan nuan pike, zein nuan pikia? Beak hartu zian 305. 305. Bai, ez genuen jarraian bota, beti zon arriskua pelotak jotzeko, eta beak eramantzu motorrakin, bere rektan, gehiena 305ko velozidadia hartu zuen. Vale, eta zesta hori, zu esan dezun zesta berezia intzen utela, karbonoskua, ez dakize material gehiago... Karbonoskua zandana. Karbonoskua zandana, eta zesta horrekin ere bai, oitu inbiarko zinean botatzen, etzan betiko zesta bezala izango, edo erraza izan zan asuntua? Erraza izan zan, oso erraza izan zan, zeba pare bat entrenamentu initun, jaurtiketakin baino lehenu, eta nahiko komo sentitu ditzan, aurreneko momentutik, ez? Egia da zesta nire modelo berdinea adaptauta zehola, orduan erraza izan zan. Eta intentzioa da, horrekin leizter partidan bat jokatzia. Bai, Bai. Eta zuztezu horietako zestakin bukatuko zuela jolasten? Ez dakit. Nik uste... Azkenian bestiakin harrapatzeko momentuan igual erresago izango, eko... Bueno, ez dakit zezan, karbonoskoakin ematen du askorro botatuko gula, baina sare bat bezala daukai pinita, orduan gerature osondo itea, eta jaurtitzen dezu momentuan, velozidade gehiokin ateatzea pelota. Orduan hor evoluzio bate bai badijua, ez da, zestan inguruan.
Bai, aldaketa bat oso potentia izango zen, baina nik ustez gaina aberazgarria ere bai kirolantzate bai. Una. Eta pelota aldetikan, pelota berdina bota zendun edo... Ez, zan pelota sintetiko bat, borobila, kosturai gabe, eta hori ja gehiago landu berko dute guain dikan, zeba pelota sintetikoak ez du efekto berdinak hartzen, eta gero ere bai, hasieran pelota biziago da, gero moteldu iten da, eta ikusten dut hor guain dikan pixkat lantzeko dola. Baina jokatzeko moguan bada hori, bai, sintetikoak. Eharra historia. Bueno, hemen pipus eta sobratuko izkiet, hemen sartuko izkiat. Bueno, zemuzua horrekin. Bueno, hortxe guaz. Zer nahi dezu dana botatzia, o...? Bai, pixkanaka bai. Horrez behar ondo sartzen, ingo jaunek boltxo batian sartu, eta bolia botatzen jungo gaitu. Honea bota, goiara bat emango zute bai. Vale. Eta, oiak, hemen dikatea, hemen sartu, eta gainuntzeko baiten jun. Oite karrazoia. Bueno, beste gauzaren bat inuan loefekuakin, ez da? Bai, anuntzi bat inun. Vale. Eta... Zemuzko esperientzia horre? Oso ona izan nuan, egia esan, nire mundu ez de modelagia eta horrelako gauza egitea. Baina bai egia da... Baina gorputza bakak eta guapuareoa ez, ezak, aurrea. Bai, bueno, deitu ziren nian, esan, esperientzi bezala, probatu ingo eta ber zemu zateatzen da nahu, ez? Eta egia esan, zira batetik oso ondo zaitu zidoten, oso guztua sentitu nintzen, bai argazki kamaran da oso guztia egiten, da egia esan oso esperientzi politxa. Ze ona. Eta Iñaki, histori hori, nola topatu dituan irekin, nola deitu ziren hiri hori iteko? Bueno, ni momentu hortan estatu batutan egon. Eta justu ez dakite etxian egon, da ezin izan duen telefonua erantzun. Eta mezu bat dutu zidaten, da entzun dunean esan ziren. Deitzeko, loe betxetik aiziala deika, eta nahi nuen anuntzio batin. Eta horren gauza burura etorritzatena, lagunak aidea hemen nahi bazilatzen. Nantzat, ezen deitu goi nahi olako gauza bat iteko, ez? Eta emaztie komentatu nion, da behak esan zin, bueno, deitu zazu ez, asko jota, laguna parengo izu eta listo ez. Galo galtzeko gauza gutxi? Hori da, galtzeko gauza gutxi. Eta esan, bueno, deitu nun, eta orduan behaiek komentatu ziren, behaiek nahi zutela nik anuntzioan parte hartzia. Eta, holaxe, hasi ginen ez, poliki egutegiak kuadratzen bilontzat. Eta nik justu estatu batutan egon, eta initun bosei bidai Madrira, grabaketa egiteko, eta generalian oso esperientzi positibo izan zen. Ona. Oide, tinglaua, ez da? Eta zei bide retorri berri zen nuen estatu batutatik Madridea? Bai, hori da, ez. Gaina askotan etortu nintzen, akordatzen daiz, ostegun arratzaldetan hartzen azkenengo abioia Miamin. Bai. Madrid altzen nintzen goizeko zazpiretan, grabaketa guztia egiten duen egunien ziar, eta hurrengo gunean multatu egiten nintzen berriro. Miamira, Ibiliko izan da zizen, dana hilabete terdin, hola, azte bururo etortze izan hilaia, o... Pare bat hilabetetan izan zen. Pare bat hilabetetan. Eta egiten duen, biru astetik behin, jundetorri, eta... Vale. Bueno, hori oso ondo txikituek, Bai. Bueno, atea honea, eta guen txikituko deuna da, ja hemen zuritu izkian, makilak endu izkiot hemen, albaka ostuei, eta hau bai berdin egingo zu. Egingo zu pasta bat honekin, eta gero ja dana naztuko dugu. Vale, hartu hause, ni uste erdila bota, eta gero beste erdila. Vale. Eta hoi pasta iteko ondo olio pizkatekin botako dugu ja. Vale? Vale, Olio pizka botako zio, botako ekor erdila, eta hori ere bai aurrena, hola, ondo zanpatu. Vale? Eta ni beste alde batetikan, kungo naiz ja, tomate behitu hemen indadakau, sartuko eta hemen, eta pasa horretikan pasako dugu. Hemen txe, bueno, tomate ere martxan dakau, eta hemen pesto ere bai martxan dakau. Bueno, ingo etena da, ja, tomate pasa, eta gero alberginiakin labea sartuko dugu. Bueno, eta gaur egun, Euskal Herrin, ze musik ustezu kantera, ze musiak historia? Bueno, nik usten dut eskolak lana oso nahi diala iten, eta gazte asko dauzkatela eskoletan, nivela ona ideala hartzen, eta nik usten dut... Etorkizuna ikuste? Etorkizuna idala mejoratzen, da nik uste poliki lanian jarraitu, eta egoera altzatzea lotzen dugu. Bai.
hemen adibidez, azkenien egoera horiek asko betzei, pizka telebistan ateatzia, esponsorrak ondo sartzia, eta holako gauzak, ez da? Bai, dudik, gabe, azkenean hori da kakua, ez? Behin telebista sartzen da nian, azkenean gero ja patrozinadoriak eta publizitate marka ezberdina sartzen dira, eta azkenean kirolak gorutziten da. Claro, hor berdu. Eta zuk susten dezu, nola ikusten dezu kirola hemen guantxe? Nola goraka dijoa, beraka dijoa? A ber, ez dakit, dago historien bat o telebista nola prestautateako gana egunen batian, o nola ikusten dezu? A ber, nik ikusten dena, mejoratzen nahi dela, baina da momentu klabetan, izaten da 3-4 hilabete fuerte hemen, eta gero egoten da 6-7 hilabete nahiko lasaiak izatea, ez? Azkenean hilabete gehiagi dituk lasai. Hori da. Naizte 3-4 hilabete ondo egon, gero egoten dira 6 hilabete 8, hortxe lo, ez? Zer ipini gabe telebistan eta ez frontoietan, ere ez? Orduan, nik usten dut, hori pixkat mejoratu ezkeu, azken finean kirolare goruntziko. Gora etorreko zala, ez da? Bueno, ikusi hemen, tomate mordoa jarri dugu, gero ikusiko zu tomate hori dana reduzitu ingoare bai, gutxiago geldituko baino konzentratu do, alberginia iten dan bitartian, eta bueno, alberginiak nun iten dia eharrak, Zumaian ez, Zautzan. Bueno, urrezio. Bai, Zautzan dago ametxola, etxola, etxalde ekologikoa, eta bertan ititu egunduko alberginiak, eta gaur ezagutuko ditugu mota desberdinak, guazen bertara. Iepale Joseba, zemoz gabiltza. Bueno, Julen Zuleikan ez, beste behin ere, hemen txegaude ametxola etxalde ekologikoan, eta gaurko honetan berenjenak edo alberginiak erakutsiko dizkizuegu, eta ea gustatzen zaizuen. Bueno, eta hemen txegaude alberginia edo berenjena artean, eta esaiteke gu ere berenjena politian sartu garela, ezta? Baratza mundua gorra delako, alde batetik, politia ere bai, eta, bueno, hor gabiltza soldata bat atera nahirik, Gorka Xiloan eta bio bazkide bezala, gure lana da, kontzientzia lana egitea eta jendeari esatea, zer den garaikoa, zer den bertakoa, eta horregatik gabiltza berenjena politian, ezta? Hau berez, esate dute, Txina, Asia inguruan sortua dela, baina ona kultura islamiarrak ekarri zuen. Hain zuzen ere Al-Andalus garaian, ekarri omen zuten eta zabaldu omen zen Mediterraneo osoan, eta fama handiko jakia zen, ezta? Eta bueno, lanketa aldetik ez daukate lanketa handirik. Pixka bat txupoiak eta kentze dizkiegu, adar txikiak eta kentze dizkiegu betik indarrak gora joan dadin, modu hortan, bestela oso behan geratuko zian berenjenak eta gehiago jasotzeko aukera, ezta? Bueno, eta bariade desberdina sartu ditugu, hau, bueno, nahiko tipikoa dena edo normalen gehien ezagutzen dira, gero beste batzuk badira borobilagoak, luzeskagoak eta more kolorekoak ere bai. Pixkatenetari sartu dugu, kolore pixkate eukitzearen eta jendeari gauza desberdinak eskaintzeko esperantzan. Bueno, jasoko dugu beste bariade bat ikusteko zuek. Eta bueno, ikuste duzue pixkate more kolorea edo lila kolorea dagoela, ezta? Koloreaz gain, ikuste duzu ere, tamaino ere desberdina dela, baina bueno. Jaterako orduan ez dut uste alde handiri dagoenik. Bila dira goxoak. Merkatuan ere ez du gehiegi saltzen. Ikuste da gure ohituretan edo ez dagoela gehiegi txertatuta. Baina netzako oso goxoa da, ezta? Jateko modu desberdina daude, egian ezagunena berenjena beteak, ezta? Horretaz gain, lasaina edo musaka ere oso goxoa da, ezta? Xerrotan moztu eta pasta ebili beharrean lasaina bezala, berenjena bera erabiliz, ezta? Nei asko gustatzen baita ere revuelto bat egitea. Ondjoan partez, berenjenak sartu, eta olio pixkatekin da tipulakin goxatuta, oso goxoa baita ere. Esate dute, bai loreak eta bai ostoak ez diela jangarriak, pozoi puntu bat omen dakate. Onura aldetik, esate dute, argaltzeko oso onak omen dira berenjenak. Kaloria gutxi dituzte eta gomendagarria hauek ere jatea. Bariade hauek hartu ditugu eta bain hirugarrenaren bila joango gara. More kolorekoa da baita ere, baina pixkat luzeagoa eta okerragoa. Hauek negutegian sartu ditugu pixkate luzatzearen bere zikloa. Bueno, eta hori nebakiko ditugu ikusteko barrutik alderi dagoen edo. Betiko tipoa, pepita batzu baitu, baina orokorrean nahiko garbi atera da. Eta orain bigarrengo hau zabalduko dugu. Eta bere, ikusten zuen bezala alde handirik ez dago agian pixkat zurixagoa da. Batzuk esate dute finagoa dela hau, more hau, baina bueno, guztuan arabera beti ere. Eta luzesko hau ere, asmatzen dudan, honek agian hazi gehiago ditu, baina jateko seguru goxoa dagoela.
Bueno, bai, Joseba, hementxe gaude gure Alberginiekin, eta espero dute zerbait erakutsi izana, gu hemen egunero gabiltza ikasten baratzean, eta bixe, nahi duzen erako, hemen gaude, Ametxola etxalde ekologikoan zarautzen, Elkano auzoan. Ondo segi. Aupa, Julen, zelan txukuna iten aizaten, eta Gorka, Silban, aber noiz etortza izen hemen gurekin, aber noiz ikuste jaun hor, dana, Julen, ikuste jau beti, eta basekiat biok giltzezatera hor buru belarri. Neake nian bakik, konbidatuta ho. Eta bai, Julen. Bueno, lagunak, guriakin jarraituko jau, eta zuek hori jakiko xuak iten jarraitu, zauztarrak indartxioteko. Eskerrik asko, lagunak. Bueno, guriakin jarraituko deu, eta, bueno, nik hau txikitzen jungo naiz, ikusiko dugu hau, abertzen muz da hon, nik usten ja primeran egon goala, zatik denbora pixket eman dio. Jau dihua hemen, ordu erdi dihua, lagunak, ordu erdi. Beitu nola geratu da, nao. Beitu ze itxura hartu duen. Bale, eta guain hemen ningo di jaunadek, Iñaki, jarriko zeu gurin pusketa batzu gainia, botako zeu gixetua, eta oregano pixkate bai. Bale, hemen, beitu, horrela xe. Hemen jarriko zeu horrela. Bat. Bi, eta iru. Iru pusketa jarriko zizkio. Ito nola iriki dian da gazta barruan urtuta eta itxura gaidik hartzen. Bueno, hau berez bientzako izango guan razio bat. Gozia partido eta gero zoikan lasai asko, no? Lasai asko. Bie bai, Bueno, jaten azizkio, jaten azizkio, Bueno, hemen ogixetu hautako ziogola, gero kurruskari bezala geratuko, gola bere grasi emango ziok. Eta bai oregano pixkat, ora, zapore pixkat bere ziukitzeko. Hau, bakoitzak beha nahi duen ari da, osea, bakoitzak bere ikutu eman dezala etxian. Hora, segarriko jau. Eta hau, bai joala bea berriro, eta ea 5 minutuan edola, listo egongoa. Zertuko deu, azken ikutu emateko. Vale. Bueno, eta Iñaki leheno esan de batzutan prepatu baizela, indartxioteko, indarra mantentzeko, pixua galtzeko, asko zaindu beraldek elikadura. Guain bai, guain leheno baino gehiago. Leheno... Gaztetan dana erretze guano. Gaztetan errazozan, erretzia, jatezen duen dana, bota itezen, gaur egun gehiago kostatzea, eta bai zaiatzen izela garbi jaten, goxokirik ez jaten, hori dara nire pekatik handiena, Gozo salia eiz. Gozo salia. Eta bai, zaiatzen dago, garbi jan, kirola askoin, da fizikoki ondo mantentzeko. Ze kirol moteiteituk zestatik aparte mantentzeko ondo? Txekiatu korrika, o, bueno, basik zurlariare bai zela, surfak konpensatzea egiteko, o este kirol honena zestakin konpaginatzeko, edo... Surfa ez, Surfa ez, da? Nekatuta bukatzen dek ez, da muskulua debil bezala lagatzizki, baina psikologikamente oso ona dek, azkenian psikologia asko balilloik, ez da? Ba, hori dek. Naizta egon buru belarri kirol ezberdinak iten, korrika, bizikleta, igerian, bai. Eta gero surfeian ibiltzea, azkenean relajatu itizu, lagunakin momentu darroa pasatzezu, kirol pixkate bai itezu gainea. Zuek adibidez pelotarintzakore oso txarra ekura, zeatikan bigundu itezako eskua. Zuek hemen zoze gogorra o berde zu ez da? Ez diko guri zerrazen hor. Gehien bate gorputza nola lagatizun ez, baldatuta gatzea eta rekuperatzean nahi adibidez asko goztate zaitez. Bai, surfean ibilita gero, joet, nire momentua hori hartzia... Bekainak enekatuta gehatzen zaizkizu, ala izateke. Eta, bueno, baina psikologikamente ona dek. Vale. Bueno, hemen ikusezu, gaztan irraiatu jat, pixka pusketa hunditan, txatikan, oentxe hemen jungo gaitu. Hori zemuz birrinduek, Aiko ondo guztia. Bikain. Guen ingoekena, hemen bertan bota bai hau, eta bai hau, hau didiala pinaziak txikituta batzui pixkatekin, eta hemen dao albaka olio pixkatekin. Dana borta bertara, eta dana nazten jun, eta olio pixkia botatzen jungo gaituk, eta gatza pixkat igual, baina kontu, gazta parmesanua oso gazillaek. Orduan askotan ez di berri izaten, bale? Daztatuko dugu, eta hona balin bada, hola utziko dugu. Bale. Hau listo, eta horrek enduko jaten mendikan. Bale, eta orduan entrenamentua, nola moldatzeituk entrenamentua? Asko eman berdio gimnasi juai, ez tegiat, ze entrenamentu moteitituk, nola aztegire egun bat entrenamentuan? Saiatzen naiz, hastian bi egun gimnasio sartzen. Bai? Korrika egiten dut beste 2 edo 3, bizikletan bat egiten dut, eta gero, apartite, tartien, bai gerian, frontoian ebai,
Frontoian zenbat aldiz hartzezatea, adibidez. Bueno, ni pentsatzen, Ameriketako garai horietan, aizinatenian hastian 6 egun jolasten, horre entrenatzeko denboa gutxi, ez da? Esan ez zeuna entrenatzeko momentu, horregunero konpetitzen nahi ginen, eta ez zeuna aukera ikan entrenatzeko. Bai, saiatzen zinean fizikoki ondo egoten, baina teknikoki frontoian itezenu. Eta hemen saiatzen izena da, hastian bi entrenamendu edo iruiten, segun zenba partidua dauzkaten ez, udara partian igual ez dut entrenamendurik iten, zeren eta igual hastian 3-4 partido jokatzen diteu, orduan entrenatu ezkeo, lehen zaude gorputzkeran neketzuekin, saiatzen izena da, basian, piztina pixka sartu, muskulua relajatzen. Vale, eta adibidez, geldiuniak, zenba denborako geldiune egiten zuen? Lehen osan dezu, no? 4-5 hilabete, o... Denporaldia izaten da normalian, hasten da ekaina bukaeran, eta abendura arte izaten da. Vale, eta adibidez... Gabonetan edo bukatzen da, eta gero, Eskat arriskutsua ekolako geldiune luze baten, gorputza, eskenean ezindek guztiz geldiu entrenatzen, ez da? Ez, nik saiatzen ezin da hor 2 aste lasai hartzen, alare frontoira juten jarraitzen dut, baina ez dut... Baina ezin naiz despistatu. Ez. Gero ja, 2 aste hori deskantzatuta gero, berriro aste naiz, entrenamentu normalakin, fizikoa lantzen, da gero ja, Iñaki, eta izen bat urte azka guain, 40 antze eukiko ditu? Guantxe 41. 41. Noiz arte pentsatzen deko, bueno, guantxe puri janago goi-goian, sexta puntista baten, noiz arte sekak egotia hor a tope? Olio pixka batako zio. Ez dakit, urtetik urtean joa, ez? Momentu honetan, aurtengoa bukatzia gustatuko litzaideke, urrengo urti ere bai, eta gero, depende de gorputza nola sentitzen dan, azkenian preparakuntza asko da, ez? Urte guztia preparatzen, urte erdia preparatzen zaude 6 hilabetetako, eta molestiak, besokuak, herria, belaunak molestiazko izateia, eta azkenian neketzua hori. Baina ondo baldin bano, nik uste... Egurrian, no? Zaraituko jokatzen, da... Ben ja lesion bat edo sentitzen ez nabilela nire maila ematen, lagatzia... Gaina, bezala puntxa-puntxan zaudetenak orgoian, ja, esategi hemen... Puntxa-puntxa lagaberdiat historia, ez da? Ezin diat, hemen... Ideia hori da, ez? Jokatzen nabilen bitartean nire maila ona ematen, jokatzen jarraitzia. Eta ben ja ikusten detenean geizten dena izela, ordua da lagatzeko, ez? Urte asko ere bai dia jokatu, eta profesionalki, nijoa... Bizita guztia, Hogeita urte nijoa. 25 urte, ama. Eta irabazintuken hainbeste munduko kopatak, zenbat irabazituk azkenia? Parejetan izan dia 7 eta banaka 12 edo izan dia. Ama, baltzu egi bezalako palmaresa dakan beste sexta punto iztaikan. Bueno, ez dakit, hainbestekin igual ez, baina beste txapelketa batzuk igual irabazituzte, ez dakit... Estatu batutan adibidez bertako txapelketa getzian hain izen potentiak inez, baina txapelketa oso importantia zian, eta bai egon da la jendia oso ondo... Daztatu ingoet pizketa zen beratu da. Txapelketa asko irabazituna, baina nik nire bilbidea hori izan da, eta hori xe da. Arrakazta aquí. Bueno, hemen ingo jaunek nik gatza puntu gautako ziot ez asko, nola oli jo desinte dotazion. Eta... Bai dakan pinaziak xosito zeuden, holaxe, naztu, eta hemen inbiardia una ia edek platera aratu. Hemen atako jau hau, ni uste gurina eta ja urtuko zala, eta bere puntu hartuko zula, bai, earki. Pena, emateko mendik ateatzea, holaxe ateatzeko mairare, txukuna ziok, earra itxura, earra indigo gaurko ne bai. Aber ze plateretan jartzen deun, eta hemen lagungarri bezala, jarriko ziou pesto, ontzitxo batian jartzen baiak, Iñaki, hemen txe. Bai. Vale, eta hola pixka jarriko ju, eta listo. Eta hemen, ontzitxo bat, ateako eta hau. Pixkat, ez da, botako. Bete hola pixka, parlamentu pixkatekin, gehiagi bete gabe, baina bai, bete pixka gehiago. Hola xe jarriko dugu, hau. Guau, earra. Kusezu, tomate zenba murriztu dan, hau ziok, undia la guantxe. Vale, hemen txejarriko deu. A ver, horrela xe. Vale. Arra itxura ahi. Oso ona. Vale. Hau txejarriko xiko pusketa, hau epastami pusketako lara xe. Bainaki, bukatu ju gaurko saioa eta ikusi ju ze artista honin da. Zukaldatzen ikuste moldatzea izela.
Eta, etxegiat hemen txe. A ber, Zumaian ikuste gaituken, hor, olatu gainean, ez da? Dudi gabe. Dudik gabe. Zumaian, zautzan, horruan, no? Zidituko jo, segurazki. Den lekuan, hola, xe. Bueno, lagunak, hemen txerak gaurko platera prestatuta. Hau ze, hemen, behitu hemen txingo dugu leku pixkat, nola, berde pixka falta zaion. Eta hemen txe, jarriko dugu hau. Eta lekuen goio, hola xe, platertxo batian, dana. Eta bueno, zenbagarren kopan bila jun biharra ez guain, 8, zandek 7, no? Parejetako 8 garrena. 8, eta beste 12, 20 garrenan bila. Hori da. Nit ikusi hor, 20 garrena etxeak hartzen, Hori da, saiatuko gaitu. Eskerrik asko tortzeatik, arrakastan olatuan jarraitu, eta lagunak, bihar arte, ondo pasa. Ondo pasa. Aio, plaio.